urtegaz, hasi nintzen, aurko aurreko baserri zen, egon ziren, 5 neskatile, eta harek ajuten nintzen, Bai. eskolara. Da, Nora joaten zinen, ze eskolara? Las hermanas de la Caridad de Santa Ana, mojan eskolara. Aspen, ez da? Aspen, bai. Ze Aspen eskola bi egon ziren, bat mutilentzako eta beste bat? Mutilena. Bata zan, Don Manuel Eñeikue, anezebik eminar. Don Manuel Arrotegik eman mutilentzako. Bai. Da Nikolas Arrotegik eman neskatilen residentzi zelenengo zarrantzako eta gero eskoli umintzako. Bai. Eta horra, neskak bakarrik joaten zinen, ez da? Eta bestera mutile bakarrik. Eta zer eukiten zendu esan, gela diferenteak edadetan banatute egoten zinen edo danak batera edo zelan? Ariñoko maestriek, eukiman, lehenengo palantan, lehenengo pizuen, eukiman eskolie, emoteko lekue, da goizen eukiman ez teko euren bibienda edo bizitzeko zera. Boseme alabagaz, izona sekreta juzeman, da bizitzan goizen. Gero, alabie, Carmen, izenareko nahintziakon maestra, dare lagundute, egon zan, 29 irartien, 29 hasi ziren mojak ero eskoli moten. 29an hasi ziren ja monjak. Monjak, bai. Eta nosart, bai,